Historia bizia saileko aurtengo elkarrizketa dakarkigu zenbaki honetan. Xipri Arbelbide idazle eta kazetariari egin dio, Jose Luis Aizpuru kazetariak elkarrizketa hori. Algeriako gerlako esperientzia, Afrikan misiolari gisa pasatako urteak, batez ere gure irratiaren sorrera eta garapena, eta horrekin denarekin batera, Ipar Euskal Herriaren euskara, kultura, gizarte, ekonomia, bilakaeraren isla. Hurrengo artikuluan, Karmele Artetxe historialariak Bizkaiko auzo ikastoletako gerraurreko maistren historia eta memoria berreskuratzen du. Maistra hauek ikasia ziren, euskaraz alfabetatuak eta pedagogia aurrerakoia erabiltzen zuten, baina gerrak eta errepresioak ibilbidea moztu zieten, hemen ere historia bizia berreskuratzen ari gara. Egunen gurpilean sailean, Maialen Akiztuk jarraitzen du kultura atalean eta kolaboratzaile berria daukagu. Joane Zigeregik Glokalia sailean krisi ekosozialari lotutako gaiak ukituko ditu. Eta kontrazalean, Don Capistronen aipua, Maialen Lujanbio hirugarrenez txapeldunari. Badakizue, poliki irakurri eta ondo bizi.